Gaizkaran gure naiz, iruindarra eta komunikazio munduan bizitzaren parte gehiena egin arren azkeneko ia 20 urtetan, ibili naiz batez ere kudeaketan, enpresa kudeaketan. Labrit sortu nuen 2009an eta helburua zen bereziki ondare inmaterialaren kudeaketa, bilketa, azterketa eta transmisioa. Aspaldidanik nengoen obsesionatuta giza kolektibitateen imaginario kolektiboarekin. Iruditzen zaidalako, eta nik uste dut horrela dela, pertsona guztiok, gizabanako orok, osatzen duela bere imaginarioa, pertsonala eta kolektiboa, hain zuzen ere bere bizitzan zehar barneratzen dituen erreferentziei lagunitzekin, ez? Familiako referentziekin, iraganekoekin, orainaldikoekin, interesekin, eta guzti horiek osatzen dute azken finean edozein pertsonaren imaginarioa. Imaginario kolektibotan ere antzera gertatzen da, ez? Azken finean partekatzen ditugun erreferenteek osatzen dute imaginario kolektiboa. Zaila zaigu gure imaginarioari eustea, gero eta referentzia gutxiago partekatzen ditugulako gure artean. Ondare inmaterialarekin ari garena da referentziak biltzen, ez? Imaginario kolektiboen referentziak biltzen. Horren bitartez errazago zaigu transmisioan, hain zuzen ere lekuan lekuko jendearekin harremana egitea, ez? Eta jendeak berezkotzat jotzea, hain zuzen ere beraien gandik atera dugun hori. Saiatzen gara oso modu parte hartzailean egiten, bai bilketa eta bai transmisioa. Eta modu horretan lan eginez, azken finean dokumentalgintza egiten dugu. Egiten ditugu hainbat urtero, bertzeak bertze egitura jadanik handi xamarra daukagulako eta bertzetik ere dinamika bat sortarazi dugulako gure inguruan, ez? Bilketa eta transmisioa era berean egitearen beharra aldarrikatzen dugulako gure bezeroen aitzinean. Eta gure bezeroak gehienetan izaten dira udaletxeak, baina izan daitezke bertzelako elkarteak ere bai. Orduan, gu geuk ere egituran ez ditugu dokumental guzti horiek era berean egiteko baliabiderik, eta askotan egiten duguna da, azpi kontratatu noski batez ere teknikarien lana, ez? Guk askotan diogu, guk txitxirioak, dilistak eta babarrunak egiten ditugu. Guk ez ditugu ezkontza tartak egiten. Eta ezkontza tartak egitea gainera iruditzen zaigu oso arriskutsua dela. Oso importantea da guretzat momentu honetan, ari gara landu nahian, eta hainbatean abiatu dugu lana intsumisioari buruzkoa, ez? Intsumisioari buruzkoa izanen da, orain arte egin ditugun lan guztien artean, handiena. Eta hor badago nire beste obsesio bat noski eta biografia pixka bat, ez? Eta horrek beti ukitzen du. Eta ikusiko du etorkizunean, baina ez da gure lerro nagusia ohiko produktora baten moduan ibiltzea. Ez, oso berezitua da gure lana, ondare inmaterialen kudeaketan, eta ez ja bakarrik transmisio lanetan, baita guzti horrek eremu produktiboan eskaini dezaken horretan. Nik parte hartu nun garai hartan soldaduzkarekin amaitu zuen ekimen batean, ez? Eta nahi genuena zen, eta nahi duguna da, intsumisioari buruzko dokumental honek argi eta garbi adieraztea irabazi egin genuela, izan ere bere garaian ez genuen hori aldarrikatu, ez genuen hori ospatu. Guk armadekin bukatu nahi genuen, eta armadekin bukatzea dirudien ez luzerako doa, baina gutxienez soldadutzarekin bukatu genuen. Eta hori aldarrikatu beharrean gaude, izan ere gaur egungo gazteek ez dakite. Ez dakite garai batean soldadutzara joan beharra zegoela. Transmisiorako egindako ikusentzunezkoen ibilbide oparoena bukatzen da udaletxeak eskatzen dizkigunean kopiak bere bizilagunen artean banatu, oparitu edo saltzeko. Gu nahiago izaten dugu saldu dezatela eta horrela dirua berriro ere bildu dezatela hurrengo bat egiteko noski, gure interesagatik, baina bertzetik ere ona izaten delakoz jendeak diru pixkat ematea balioztatu ahal izateko benetan jasotzen duena, ezta? Bertzetik argi dago DVD-a ez dela gaur egun jadanik etorkizunerako euskarri bat, eta ari gara momentu honetan garatu nahian plataforma berezitu bat gure lanekin interneten munduko edozein tokitik deskargatu ahal izan ditzaten lanak, baina batez ere kalitaterik onenean.